begia, laureu muskulu lanean, malkoak isuriz, begia garbituz, immunoglobulina listuan, eta infekziorik ez ahoan. Bibra, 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 biba vibrazioak, askatu bizkarreko tentsioak, diafragma dantzan, poza digestioan, amabi aire litro biriketan, eta arnasa, firin faran, serotonina, dopamina, adrenalina, tristura sendatzeko aspirina, zientziak dio hori, egin irri! Zataldari eman joko jaietako proboia egiteko horia. Aurretik doiaz hilabe, gure ezkerrik beruenak, oaletxeari eta Markinako herriari aukera hau emoteagatik. Lagun jatortu lanak eta keskak albo batera itxita. Gozatzeko eta ondo pasatzeko. Disfrutasko jaio eta hartu parte aukera dozuen ekintza guztietan. Gure akordu beroena errazi bat ala besteagatik, gaur hemen egon ezin daben Markina guztientzat. Bezarka dan dibat, eurentzako. Eta bukatzeko, bilolo garrantzitsu. Ondo pasa baina ez pasa, hemen eta mundu guztian, ezetza, ezetza da. Hase itxezela da, 2013ko jaia. Paris, betea dago mundu.